Zer egin apirilaren 28ko Espainiako hauteskundeetan posta bidez botoa emateko. Martxoaren 6tik apirilaren 18ra, Correoseko bulego batean eskaera egin behar da. Nortasun agiria eramaten baduzu, bete beharreko dokumentazioa bertan bete ahal izango duzu. Bestela, etxera eraman eta etxean bete dezakezu, eta ondoren Correosera itzuli dokumentazioa entregatzera. Apirilaren 8tik 21ra bitartean, posta ziurtatuaren bidez dokumentazioa bidaliko dizute etxera. Zeuk sinatu beharko duzu. Azkenik, apirilaren 24a baino lehen, Correoseko bulegora joan beharko duzu jasotako dokumentazioarekin. Correosen honakoa entregatu behar da. Hauteskunde mahaira igortzeko gutun azal ofiziala, erroldan izena emanda zaudenaren ziurtagiria, eta bi botopaper bi gutun azaletan.